Ongi etorri gure podcast saiora. Zer modu zaudete? Hemen gaude 5. mailako ikasleak zuentzako saio atsegin bat eskaintzeko asmoz. Badakizue zein egun ospatzen den aste honetan? Nik bai. Apirilaren 23an liburuaren eguna da. Egun honetaz gehiago jakin dezagun adituak ekarri ditugu. Ilias eta Kautar. Ongi etorri bioi. Eskerrik asko. Zer kontatzen diguzue egun honen inguruan? Liburuaren nazioarteko eguna mundu mailan ospatzen da. Data hau aukeratzearen arrazoia besteak beste Miguel de Cervantes eta Shakespeare idazle handiak data honetan hil zirelako da. Bitxikeri bezala, Katalunian egun honetan oso ohiko da liburu eta lore bat oparitzea. Hau dela eta guk ere ekarri dizuegu liburu bat eta lore bat. Eskerrik asko! Ilias eta Kautarri esker, gaur ere ikasi dugu zerbait gehiago. Aizu, Rejak, zuri gustatzen al zaizu irakurtzea? Noski baietz, asko gustatzen zait. Gainera, guk gelan egunero irakurtzen dugu eta ez da unaz. Bai, egunero irakurtzen dugu gelan, eta besteek ikusi dezazuen aurrera 5. mailako erreportaia. Kaixo denoi! Kaixo! Ene, zelako isiltasuna dago hemen? Ze zaude irakurtzen adan? Ni nago irakurtzen Josip Plex liburua. Eta polita da liburua? Bai, oso polita. Eta bukatzen dudanean liburu hau idazle honen beste liburu bat irakurriko dut. Oso ondo, oso ondo. Eta zer da txoko hori? Irakurketa Zer esan duzu, mesedez? Irakurketa Ah, eta zergatik dago kolorez margotu da dena? bukatzen dugunean liburu bat joaten gara hemen eta margotzen dugu. Eta zurea? Hau da, Oso ondo, zenbat irakurri duzu? Dago kolorez beteta. bai, Eta zuk zer zaude irakurtzen orain? una gama en Paris. Oso ondo, eta polita alda liburua? Bai, asko. Oso ondo. Ba. Musika lasaiarekin irakurtzen duzue? Bai? Ondo. Ba, nik uste dut hemen geratuko naizela irakurtzen pizkatxo bat. Agur! Agur! 5. mailakoek irakurtzen dutela ikusi dugu eta beste ikasleek irakurtzen ote dute? Guazen honen inguruko erreportaia ikustera! Hemen lagun batzuk ditugu. Kaixo? Kaixo! Gustatzen zaizue liburuak irakurtzea? Bai! Eta zu ze liburu dakazu gustokoena? Katxametxetan. Polita alda? Bai. Eta zu dakazu gustoko liburu bat? Bai. Eta nola hitzen da? Boruto. Polita alda? Bai. Eta zurea? Txiste liburua. Polita alda? Bai. Gomendatzen diazu? Bai. Eskerrik asko galderak erantzutagaitik. Agur! Agur! Liburu gomendio ederrak eman dizkigute ikasleek. Eta irakasleak irakurtzen ote dute goazen ikustera. Aurrera erreportaia!
Kaixo, Ibon, gustatzen zaizu irakurtzea? Bai, gustatzegat. Ez dotola asko irakurtzen, baina bai, pixka bai, gustatzegat. Zein da zeure gustokoen liburua? Nire gustokoena, hola esateko, abote pronto, ez dakit. Baina, oindala gutxi, irakurrinean, testosterona izenekua eta oso ondo zegoen bai. Testosterona, gustatzen zaizu interesantea da? Bai, oso interesantia. Eta gainera asko ikasi neba, egizaz. Bueno, ondo, agur, eskerrik asko. Vale, zuei. Kaixo, hemen dakagu idazkaria. Egunon, Marta. Arratsaldeon. Galdera bat, zeure gustatzen zaizu irakurtzea? Bai, pilo bat. Eta zein da zeuren liburu egokoena edo gustokoena? Ba, begira, hemen egondako Ainoa irakasleari esker, ezagutu nuen Mikel Santiago eta bere liburuak asko gustatzen zaizkit. Adibidez, El mentiroso. Interesantea da, ba? Oso interesgarria. Eskerrik asko, agur. Ondo izan, agur. Agur. Kaixo, hemen dakagu irakasle bat. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zein da gustatzen zaizu irakurtzea, ba? Noiz behinka irakurri izan dut, bai. Batzutan irakurtzen dut. Bai. Eta zein da zeure gustokoen liburua? Bitu, gogoan daukat, El Principito liburua, Bai. eta asko gustatu zitzaidan, erakusten dituen baloreak, asko gustatzen zaizkidalako, haiek sustatzea garrantzitsua iruditzen zaidalako. Interesantea da, ba? Bai, egia esan, gomendatzen dut irakurtzea, asko ikasiko duzue liburu horrekin, eta zuen adinerako gomendagarria da, bai. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko, agur. Agur. Liburuaren egunaren inguruan asko ikasi dugu, ezta? Bai, horrela da. Saioa amaitu aurretik, ordea gauzatxo bat esan nahi dizuegu. Paper birziklatua nola egiten den ikasi nahi baduzue, guk 5. mailakook nola egin dugun azaltzeko YouTubeen duzue bideo bat. Orain iritsi da saioa agurtzeko unea. Espero dugu gustatu izana eta gozatu duzuela. Hurrengo arte. Agur!